Udaren erreforma indarrean sartu da gaur eta horrekin batera iritsi da Auzitegi Nazionaleko epaile Pablo Llarenaren erabakia. Kataluniako presidente goi Carles Puigdemonten aurkako sedizio akusazioa bertan behera utzi du, delitu hori indargabetu izanak ikertutako gertaeren despenalizaziorik gertu dagoen testuinguru bat planteatzen duelakoan. Halere, Puigdemont funts publikoak bidegabe erabiltzeagatik eta desobedentziagatik auzipetzeko asmoa berretsi du. Llarenak indargabetu egin ditu sedizio delituagatik egindako euroaginduak, baina Puigdemont eta Lluís Puig eta Antoni Comín kontseiari ohiak bidegabeko erabileragatik eta desobedentziagatik bilatzeko eta atxilotzeko aginduak mantendu ditu egindako aldaketetara egokituta. Era berean euroagindu berriak eskatuko dituela ere adierazi du, baina Europako Batasuneko Auzitegiak Puigdemonten eta Cominen immunitate parlamentarioaren inguruan ebatzi arte itxarongo du horretarako. Arratsaldeon guztioi, ostegun honetan sartu da indarrean sedizio delitua indargabetzen eta dirua bidegabe erabiltzeko delitua murrizten duen legea. PSOEk eta Unidas Podemosek bultzatu zuten hain zuzen ere zigor kodea aldatzeko proposamenari abenduaren 22an eman zion argi berdea Goi Ganberak, PSOE, RC, Euskal Herria Bildu, EAJ eta Mesper Mallorcaren gehiengoarekin. Mas Madrid, Geroa Bai eta Konpromiseko senatariek abstenitzea erabaki zuten, eta gainerako taldeek ezezko boza eman zuten. Hartara, erreformak sedizio delitua desagerrarazi eta desordena publikoa delitu larriago bilakatu du. Ondorioz 15 urteko gehieneko zigorra 5 urtekoa izatera igaroko da. Bestetik, irabazi asmorik gabeko dirua bidegabe erabiltzagatik gehieneko zigorra 4 urtera jaitsiko dute. Bestaldetik, Candido Conde Pumpidón, magistratu progresista izendatu dute Espainiako Auzitegi Konstituzionaleko presidente. Beraz, abian da konstituzional berrituaren ibilbidea, bere ibilbideaz gainera besteak beste, Espainiako fiskalburua izan zen 2004 eta 2011 bitartean, José Luis Rodríguez Zapatero, Espainiako gobernuko presidente izan zen garaian, terrorismoaren aurkako borrokan oinarritutako fiskaltza bat sortu zuen eta 2002 urteko alderdi politikoen legea indarrean sartzea bultzatu zuen. Horren bitartez, legez kanpo utzi zituen ezker abertzaleko hainbat alderdi. 2011 urtean bestalde sortu legeztatzaren aurkako helegitea aurkeztu zuen. Gauzak horrela, Iker Bizkarbuenaga naizteko kazetariak egin du izendapen berriaren analisia gurean adi. Euskal Herrian aipatu duzuenez oso gogoan daukagu 2005 prozesu, elkarrizketa prozesura bukatu zenean gobernu espainolak abiatutako oldarraldiaren pieza nagusietako bat izan zela, bera sinatu zituela hainbat alderdi eta kandidaturaren hautagaitzaren ilegalizazioa eta azken muturreraino eraman zuela jarrera hori. Baina argi izan du baita ere bere egitekoa egungo estatua eta egungo sistema 1978an ezarri zena defendatzea eta gotortzea izan zela. Bestaldetik, Auzitegi Nazionaleko epaile Manuel García Castellonek euroagindu eskaera bat egin dio Frantziari, Marisol Iparragirre auzipetzeko Miguel Ángel Blanco PPko zinegotzia zenaren hilketagatik. Iparragirre 2019an Espainiaratu zuten, baina orain arte uko egin dio kasu honetan epaiaren aurrean deklaratzeari, argudiatuta beste auzi batzuengatik leku aldatu zutela. Auzia epaitua dagoen arren, Blanco hil zuten garaian etaren zuzendari izan kokatzen dituztenek erantzunkizunik baduten ikertzen ari da García Castellón Iparragirrekin batera. Mikel Albizu eta Josetxo Arizguren ere ikertzen ari da epailea. Iparragirre eta Albizu deklaratzera ere deitu zituen iazko uztailean, baina biek uko egin zioten epaiaren aurrean hitz egitari. Iñaki Graziaren kasuan berriz delituak preskribatuta daudela adierazi zuen, naiz eta ura ere ustezko erantzulen artean aipatu. Blancoren hilketaren kasua ez da Auzitegi Nazionalak berriz ireki duen bakarra. Azken urtean etaren atentatu batzuen ikerketa berriro zabaltza erabaki du horien egiletza intelektuala eta garai horietan ustez etaren zuzendaritza osatzen zutenen
erantzunkizuna argitzeko. Hala egin dute Gregorio Ordóñez PPko kide ez zirenen hilketarekin eta Santa Polan 2002an egindako atentatu batekin. Herritarren segurtasunerako legaren erreformarako batzorde txostengilea bilduko da gaur Espainiako Kongresuko barne gaietarako batzordean. Mozal legea aldatzaren aldeko taldeak zenbait puntu adostu dituzte eta horiek txertatuko dituzte txosten horretan. PSOEk, Unidas Podemosek eta EAJak ez dute baztertzen afera otsailerako onartzea batzordean Kongresuko osoko bilkurara igarotzeko. Halere desadostasunak daude 5-6 puntutan eta Euskal Herria Bilduk eta Errezek ez dute posible ikusten aurrera egitea horietan urratsik egin gabe. EAJak, Euskal Herria Bilduk, PSOEk, Unidas Podemosek, Errezek eta Junts per Kataluniak ia urtebete daramate mozal legea erreformatzeko akordio bat lortu nahian. 30 bilera baino gehiago egin dituzte eta abenduaren 21ean batzorde txostengilea berriz bildu ostean, urtarrilean bilkurak egiteko baimena eskatu zuten prozesua bizkortzeko. Halere, oraingoz ez dute testu osoa hartuko lukeen akordio bat isterik lortu. Euskal Herria Bilduren ustez hobekuntza batzuk jaso diren arren ez dira ukitu legearen artikulu kaltegarrienetako batzuk. Uste du horiek gabe erreforma light bat litzatekeela. Desadostasun handienetako batzuk dira, gomazko piloten erabilera eta Espainia hegoaldeko mugetan migratzaileak iritsi ahala kanporatzea galarazteko aldaketak. PSOE erreforma horien aurka dago, baina Euskal Herria Bilduk ez dinbestekotzat jo ditu. Koalizioak hala kalifikatu ditu beste zenbait puntu ere, polizia agendei egindako errespetu faltak eta desobedientzia arau hauste gisa jasotzen dituzten artikuluak aldatzea eta segurtasun indarrek leku publikoetan herritarrak minatu eta identifikatzeko kontrolak ez hartzaren aurka egitea. Eta Gasteiztik Memoria Gara elkarteak kezkaturik dago martxoaren 3ko memoria zentroaren egitasmoa hartzen ari den norabidearekin salatu dutenez, gaur egun proiektua izozturik dago eta asmo protokoloa sinatu zenetik ia 2 urte igaro diren honetan, etengabeko atzerapenak, bete gabeko promesak eta aurrekontu murrizketak dira nagusi. Julen Díaz de Argote Memoria Gara elkarteko kidea. 2008an agertu ziren argazki publiko horretan bai 3 instituzioak bai apezpikoa eta momentu horretatik aurrera bai adierazi zutela haien intentzio ona proiektu hau aurrera eramateko, baina hortik aurrera ez da aurrerapenik eman gaur egunera arte. Eta gaur egunera arte oraindik ez ditugu jaso idatziz modu ofizial batean fundazio hori sortuko duten dokumentua. Politika arloko lerro gurekin jarraikin, Espainiako Auzitegi Gorenak Herenegun de Miguel Auzitiko zigorrak berretsi ostean atzo Alfredo de Miguel eta Koldo Otxandiano kendu egin zituzten erakunde publikoetan zituzten karguetatik. De Miguel Azti Fundazionari zen lanean eta Otxandiano Miñaoko Teknologia Parkean. Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako Ekonomia Garapen eta Jasangarritasun Sailburuak atzo goizean eman zien agindua bi erakunde horietako kudeatzaileei eta Otxandiano hori eta De Migueli horren berri eman zaiela ere esan zuen. Bi langilei esan zaiela, ahalik eta azkarren kaleratze hori aurrera eramango dela. Nik uste hori tokatzen zala, orain arte etzan behin betikoa izanikan, eta diren urteak izan da eta dagoen bezala, nik uste hori tokatzen dela eta hori da agindua, eta berria izan daitekena da, 2 pertsonakin harremanetan jarri dirala gerenteek eta eman dietela berria. Abenduaren 28an Donostia Ospitaleko medikuek hitza hartu zuten agerraldi batean, azaltzeko zertan zen hilaren hasieran Donostialdeko esi erakunde sanitario integratuan Osakidetzarekin dituzten desadostasunak tarteko sortu zen krisia. Aurrera jarraitzen dute bilkurek, izan ere Donostiakoa ez da Osakidetzan den arrakala bakarra. Gaur gurean Olatz Kamara Satxe sindikatuko kidea izan da gonbidatu nagusi gisa eta halaxe aritu da osasun publikoaren egoeraz eta urte berriko erronkez. Arazo guzti horiei konponbideak eman behar zaizkie, guk behin eta berriz esan diogu Osakidetzari guzti horreri aurre egin behar zaiola, erantzunkizunez jokatu behar degula, eta elkarrizketarako prest gaudela, negoziazioarako prest gaudela. Guzti hori osasun publikoa kalitatezkoa izateko da oinarri.
baina hori lortzeko lehenbailen osakidetza publikoaren motorra langileak direla jakin behar dugu. 5 urte bete dira Bizkaiko pentsionisten mugimendua sortu zutenetik. 5 urte Bilboko udaletxearen aurrean jarri eta pentsioen ehuneko 0,25ko igoeraren aurkan mobilizatu zirenetik. Egun gutxira hainbat herritara hedatu zen eta urteen poderioz mugimenduak bestelako helburu batzuk ditu, gutxieneko pentsioa esaterako. Bada urteurrenaren karietara pentsioen mugimenduaren garaipenak ospatuko dituzte datorren astelehenean, tartean 2013ko PPren pentsio reforma indargabetzea. Hala ere, Ana Mezo Euskal Herriko pentsioen mugimenduko kideak azaldu digu, oraindik ere badituztela 11 arrazoi borrokan jarraitzeko. Azkenengo 5 urtean egin dugun borrokaren gora bera guztiak. 2018ko urtarrilaren 15ean hasi ginen eta gaur arte 230 astean edo egon gara eten barik borrokan Euskal Herriko herri eta hirietako plazetan. Borroka honek ekarri ditu lorpenak, eta lorpenak dira, hain zuzen be, ontxe esan dugun moduan, kalean egon garelako. Lan gatazketan berriz Bizkaiko metalgintzan Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritza eskatu dute Komisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek bere aldetik, baina elak uste du oraindik ere elkarrizketak negoziazio mailan egin behar direla. Hau da patronalarekin hilabete baino gehiago igaro da bi aldeak azkeneko zundu zirenetik eta oraindik ez dute beste batzarrik zehaztu. Gauzak horrela protesta egin du gaur elak Bilbon patronalaren egoitzaren atarian. Greba egun gehiago antolatzeko garaia dela adierazi du bertan Mikel Etxebarria industria arduradunak. Guk uste dugu, negoziaketak mahai ofizialean eraman behar direla aurrera. Ikusi dugu medioen bidez, mediazio prozesu bat, bitartekaritza prozesu bat aurrera eramango dela. Guk esan dugu baita ere, edozein anbitotan nun metaleko lan baldintza jorratuko diren, tratatuko diren, gu egongo gara. Orduan, mediazio prozesu hori badago, ela hor egongo da. Hortik aurrera ere, guk gure posizioa ere bertan adieraziko dugu, gure zutetan, negoziaketak mailan eraman behar direla aurrera. Daukaguna da, patronala mugitzeko era egokiena eta ia bakarra dela borroka eta mobilizazioak eta grebak. Atzo izan zen Txotxirekiera Gipuzkoan eta gaur Arabar sagardoari tokatu zaio. Askartzeko Trebinu sagardotegian gertatu da denboraldiko lehen txotxan Irati Filmeko lantaldaren eskutik. Ekitaldian azaldu dutenez denboraldi polita dator sagardogientzat Koldo Markinez, Trebinu sagardotegiko burua. Irekitzen direnean sagardotegiak probatzeko sagardoa eta sagardo berria. Eta niretzat da, momentu honena ja dago eginda sagardoa, eta izango da, nire ustez, sagardo oso ona izango da urte. Iazko uztarekin alderatuta urtengoa nahiko eskasa izan dela adierazi dute sagardo gileek, dena den izaera handiko sagarra omen da testuinguru honetan, baliteke ehuneko 25 garestitzea sagardo botila Jose Angel Goñin, gurutzeta sagardotegiko sagardo gileak azaldu digu horren zergaitia. Azkeneko urtetan igoera handik izan ditugu, kosteak ere izugarri igo dira, batez ere botila, kartoia dela, etiketak, kapsulak, dana igo da, izugarri, eta hori kalkulatzen da, ehuneko 25ean igoko dela, eta gero ikusi behar, alerre nola hartzen duen jendeak eta konsumidoreak, eta, bueno, ikusi behar. Arabako ongiz elkarteak jasoko du aurten berdintasunerako emakunde saria maskulinitate berriak lantzeko egin duen lanagatik eta baita emakumeen alduntzean egin dituen pausoengandik ere. Hala iragarri dute gaur goizean Beatriz Artolazabal berdintasun justizia eta gizarte politiketako sailburuak eta Miren Elgarresta emakundeko zuzendariak emakunderen egoitzan egin duten prentsaurreko batean. Artolazabalek gogorarazi du berdintasuna gizarte osoaren lana dela, bai emakume zein gizonena. Elgarrestak ere, bi generoen berdintasuna lantzaren garrantzia azpimarratu du eta adierazi du elkarteak egiten duen lana beharrezkoa dela. Entzun ditzagun jarraian Artolazabal eta Elgarresta urren ez durren. Beraz, sari honekin ere, mezu bat helarazi nahi diogu gizarteari. Berdintasuna guztion artean lortu behar dugu. Berdintasuna guztion lana da. Emakume eta gizonena. Batetik, gizonen implikazioa berdintasunarekin,
eta indarkeria matxistarik gabeko gizarte batekin. Eta bestetik emakumeen ahalduntzea eta lidergoa. Bi osagai hauekin kombinazioak eta hauen kombinazioak berdintasunean aurrera egiteko aukera ematen digu. Horregatik jasoko du aurten berdintasunerako emakunde saria ongiz elkarteak. Irungo 5. berdintasun planaren 2 bertsio jaso dituzte emakundeen eta bakar bat hautatzeko eskatu dio erakundeak Irungo alkateari gutun baten bidez. Udaleko berdintasun ordezkari Miren Etxebestek eman zuen atzo berria. Adierazi zuen alkateak eskutitza jaso izana ezkutatzeko ahalegina egin duela, baina emakunderen bidez jakin dutela horren berri eta horregatik atera nahi izan dutela argitara. Etxebesteren arabera emakundek esan du izan bereko 2 agiri jaso dituela eta behin betikoa zein den jakin nahi duela. Plana aztertu eta horren gaineko txostena eman behar du erakundeak eta horregatik egin du galdera. Elkarrekin Podemosuk egu berrien aurretik eman zuen arazoaren berrin, abenduaren 15ean udaletxean bertan egindako agerraldi batean berdintasun ordezkariak salatu zuen Jose Antonio Santanun alkatea ahalegin duzela hiriko 5. berdintasun planetik alardaren gaia ezabatzen eta dokumentuaren 2 bertsio zeudela horregatik. Bestaldetik, erasotzaileei kontrol telematikoa areagotzeko agindu du Madrilek biktimen babesa hobetzeko neurri sorta bat onartu du Espainiako Barne Ministerioak. Erasotzaileen aurrekarien berri emateko formula egokia bilatu nahi du horrela. Ordea fiskaltzak babes neurri gehiago eskatzen ditu. Behin biktimen babesean aurrera pauso nabarmenak eman eta gero, egin dezakegun guztia egin eta gero, orain fokoak neurri baten erasotzaileengan jarri behar direla, eta orain arreta batez ere erasotzaileari zuzendu behar zaiola, ezta? Orain zehaztu behar da hori nola gauzatu behar den, eta portaera horri edo joera horri babes juridiko argia eta irmoa eman behar zaio. Eta erasotzaile gizonezko bati 3 urteko kartzela zigorra ezarri dio Kartagenako zigor arloko 2. epaitegiak Iruñeko taldeko bortxaketako biktimaren datuak zabaltzeagatik. La Tribuna de Cartagena hedabide digitalaren zuzendaria da, kondenatua eta sententziaren arabera ezizen bat erabili zuen 2018ko maiatzean 2016ko Sanferminetan bortxatu zuten emakumeari buruzko artikulu bat idazteko. Eta ekonomia arlotik aipatu dugu 5 urte bete dira Bizkaiko pentsionisten mugimendua sortu zutenetik. Urteurnaren karietara azaldu dutenez badute zer ospatu, nahiz eta borrokan segitzeko 11 arrazoi ere badituzten Aiara Durreta. Euskal Herriko pentsionen mugimenduak 5 urte beteko ditu urtarrilaren 15ean eta astelehenean urtemuga jai giroan ospatuko dute Euskal Herriko plazetan. Hala, borrokari esker lortutakoak ospatuko dituzte. 2018ko urtarrilaren 15ean hasi ginen
eta gaur arte 230 astean edo egon gara eten barik borrokan Euskal Herriko herri eta hirietako plazetan. Borroka honek ekarri ditu lorpenak, eta lorpenak dira, hain zuzen be, ontxe esan dugun moduan, kalean egon garelako. Asko dira lortuakoak 2013ko PPren erreforma indargabetzea eta iraunkortasun faktorea indartzea besteak beste. Hala ere, milaka arrazoi dituztela borrokan jarraitzeko argi dute. Argi dagoena da, oraindik gure helburuetan badaudela beste batzuk eta ez ditugunak bete edo lortu. Baina mugimendu honek badu oraindik ere indar nahikorik jarraitzeko gure borrokan hurrengo urteatan ere. Hasiera-hasieratik pentsiodunen mugimenduaren aldarrikapen nagusia 1.080 euroko gutxieneko pentsioa izan da, eta horregatik berehala ezartzea exigitzen dute. Baita genero arrakalak gainditzea ere, baina horiek guztiak lortuko dituzten ziurtasuna dute. Urteurrenerako gainera Xabier Amorizak eta Modus Operandi taldeak sortutako pentsiodunak aurrera izeneko kanta eta argazkiz osatutako urtekaria argitatu dute. Bestaldetik langatazkei heldutan, protesta egin dute Bizkaiko metalgintzako langileek Bilbon, patronalaren atarian ELA sindikatuak deituta bertan izan da Aiara Durreta lankidea. Bizkaiko metalgintzaren gatazkan Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritza eskatu du gehiengo sindikalak. Bien bitartean ELAk uste du oraindik ere negoziazioak negoziazio mailan egin behar direla, hau da patronalarekin. Ikusi dugu, mediazio prozesu bat irekitzekotan dela, guk ELAtik esaten dugu gure ustean negoziaketak mai negoziatzailean egon izan behar direla, baina hala ere gure prestatasuna aurkezten dugu prozesu horretan parte hartzeko. Hilabete baino gehiago igaro da bi aldeak bildu zirenetik eta oraindik ez dute batzarrik zehaztu. Hala, ELA sindikatuak deituta protesta egiteko asmoa zuten Bilbon patronaren egoitzen atarian. Hala baina salatu dutenez, ertzaintza alabe hartu die alde batean kokatzeko. Horrela sindikatuak ertzaintzaren jarrera salatu du. Konzentrazioa egina izan dugu patronalaren atzean, baina ikusten duzuen moduan ertzainak ez digu utzi gure eskubidea aurrera eramatzen, eta esaten digu FEBEM aurrean ezin garela konzentratu, inongo arrazoirik gabe hortu. Zeinek, beti, enpresen eta patronalaren alde egin duen tamalez. Edonola ere, sindikatuak adierazi duenez, greba egun gehiago antolatzeko garaia da. Bizkaiko metalean 11 greba egun egin eta gero, esan genuen jada abenduan ere, ordua dela berriro ere, sektora mobilizatzeko eta borrokara eta grebetara juteko. Eta Bizkaiko metalgintzaz eginiko 11 eguneko greba aldiagatik, beste langile batek deklaratu du gaur Barakaldoko epaitegietan, ertzaintzak salaketak jarri ondoren guztira 7 langile daude deklaratzera deituta. Asteartean lehen grebalariak eman zituen adierazpenak Bilboko epaitegian, eta hilaren 18an beste posten txanda izango da Durangon. Gauzak horrela auzipetuei babesa adierazteko protestak deitu ditu sektoreko gehiengo sindikalak. Gaitzetsi dutenez, salaketa horien helburua da grebak kriminalizatzea. Entzun jarraian Unai Orbegozo Komisiones Obrerasteko industria arloko prentsa arduraduna eta Iratxe Azkuelabeko industria arduraduna. Jazarpen bide hau ez dala egokia, klaratzea bertatutako langilea dela, grebalaria dela eta borrokalaria dela, baina ez dela inola ere gaizkilea, bai bere eskubideen defentsan eta baita Bizkaiko metalgintzako langile guztien eskubideen defentsan borrokatu duela. Salatu nahi duguna da, ertzaintza horrelako impunitatearekin aritzen bada Bizkaiko metaleko gatazketan eta beste gatazketan da atzean erabaki politiko bat dagoelako. Erabaki politiko horren helburua da edozein langile borroka kriminalizatzea, eta zentzu horretan PNV eta Enplegu Sailari eskatzen dioguna da bertan bera ustea dauden inputazio salaketa eta isun guztiak. Ordea 19 greba egunen ostean akordioa lortu dute Gipuzkoako arropa dendetako langileek eta patronalek. ELA sindikatua atzo bildu zen patronalarekin eta proposamena langileen artean bozkatu ondoren hitzarmena sinatu dute bi aldeek. Akordioak 2010tik 2025erako indarraldia izango du. Amaia Pintado ELAko Gipuzkoako merkataritza arduraduna. Akordio hau oso akordio ona da, sektorean dauden 2000
1200 bat langileen lan baldintzak hobetzen dituena, hemen egoera desberdinak zeuden, eta, esan ezagun, kolektiboaren erdiak edo soldata izoztua zeukala 2009-tik. Eta akordi honen ondorioz, soldata KPI-arekin aktualizatuko dira 2021 arte, eta hortik aurrera, 2025 arte, KPI-ko soldata igoerak ere bermatu dira, bai. Aldiz, Gipuzkoatik Nafarroara, osasun zerbitzuaren egoera ere ez da egonkorra eta erosoa izaten ari pandemia hasi zenetik langile falta eta horrekin zerbitzuaren kalitate kaskarrak osasun langileen gaizki eguna sorrarazten du. Nafarroako medikuen sindikatuak esaterako grebarekin mehatxatu du foru gobernuak honek plantatutako proposamenek lehen mailako arretaren funtzionamenduari zuzenean eragiten diolako. Nafarroako medikuen sindikatuak greba baten arriskua zabixatu du. Lehen mailako arreta heriotza zauria, horrela ikusten dute erizainek osasun zerbitzu publikoa, eta hala adierazi dute lehen mailako arretarako foro medikoak antolatutako topaketa batean, osasun saileko arduradunak bertan zirela. Osasun zentroetako medikuek oso ondatuta dagoen lehen hezkuntzaren egungo egoeraren erradiografia egin zuten. Kudeak eta autonomiarik gabeko osasun zentroak lan gainkarga handia, arreta oso burokratizatua eta irisgarritasun zailekoa, eta kasu askotan jarraikortasunik ez duten profesionalak. Egoera honen aurrean azken egunotan Nafarroako osasun sailak lehen mailako arretaren gainkarga murrizteko neurri sorta berri bat proposatu du, baina planteatutako neurriak nahikoak ez direla badirudi. Osasun zentro askotan egoera ahula da medikurik ez dagoelako eta epe laburrean ez da konponduko medikuen sindikatuaren hitzetan. Gainera Carlos Artundo osasun zuzendariak hurrengo adierazpenak egin zituen, lehen mailako arretak kesak soberan dituela eta arrotasuna falta zaiola. Tentsioa giroan nabari da eta hori gutxi balitz pediatriako ziu berri bat eskatzeko mobilizazioak egon dira ere Iruñean, profesionalen eta familien esku. Eta Nafarroatik mugitu gabe, hezkuntza komunitateak 2023-2024 ikasturterako ikasleen ratioen jaitsiera eskatu du parlamentuan. Alderdi politiko guztiekin bildu dira azken 1000 hilabeteetan eta azaldu dutenez talde guztiak ratio jaitsierarekin adostasuna erakutsi dute. Orain akordio honi eustea eskatu du hezkuntza mailak hurrengo hauteskundeen ondoren, osa daiteken gobernua edozein dela ere. No se ve de ratio, no se ve. 23-24 ikasturterako ratioen jaitsiera aktibatzen ez bada, ez dugu baztertzen mobilizazioekin jarraitzea hori lortu arte. Bestaldetik aipatu Gulerroburuetan Arabako sagarduaren denboraldiarin hasiera eman dio Paul Urquijo film zuzendariak. Arabako frutazain eta sagardogileen elkarteak ekitaldi berezi antolatu du aurtengo denboraldiari ongi etorria egiteko eta bertan izan da Nerea Gartia lankidea. 2 urteren ondorentzontz denboraldiari hasiera eman diote neurri murriztailerik gabe azkartzako Trebiñu sagardotegia anfitroia izan da eta Arabako fruituzain eta sagardogile elkarteak keinu bat egin dio zinemari eta kulturari. Paul Urquijo eta Irati filmaren taldea aurtengo gonbidatuak izan dira. Haiek hasiera eman diote Arabako txotx denboraldiari. Polita da ikustea, jendea etortzea, jendea sartzea eta dastatzea, zure produktua zu egin duzu, egon zara lanean, lortzeko hori, eta, karo, dagoenean ja kupeletan, ez du jendeak dago gustora edaten. Osea, ez badago gustora edaten oso txarto, baina hori idea da, egiten duzu, jendea ondo pasatzeko, ondo edateko, ondo disfrutatzeko. Azten guzti esan da berezia, karo, klima, jende guztiak ikusi du, uda esan da oso berua, humedate gutxi egon da, baina egin dugu zagarrak, egin ditugu zagarrak,
eta egin dugu sagardoa eta sukoa, eta bueno, liberatzen dut izan dela esain txarra. Hala, kultura izan da protagonista aipatu ekitaldian, Irati Filmeko lantaldea izan da Askartzako Trebiñu sagardotegian, eta lehen txotx Arabarra euren eskutik iritsi da Nerea. Irati filma otsailean estreinatuko da, baina zenbait sari eta Goya sarietako izendapenak jaso ditu jada. Urkijoren bigarren film luzea da eta Irati eta Eneko dira bidai honen protagonistak. Zinema zuzendariak adierazi duenez, ore bat izan da Arabako txotx denboraldiari hasiera ematea. Tradiziotik eta euskaratik eta herritik jaso dudana partekatu egiten dut zinemaren bitartez, eta sagardotegietan hemen egunero lan egiten duen jendeak tradiziotik eskaintzen digun esperientzia izugarri eta eder hau hauen arteko besarka da, ez? Atzo berriz, sagardoaren lurraldeak antolatuta sagardo berriaren eguna ospatu zuten Astigarragan. Txotx irekierarako gonbiatuak Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola aktoreak izan ziren eta beraiekin egoteko aukera izan dugu ilusio handiz ospatu zuten eguna. Dagoeneko ateak ireki dituzte Euskal Herriko sagardotegiek 2023ko denboraldi berriari hasiera eman diote. Gure sagardo berria! Aurtengo txotx irekiera Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola aktoreek hasi dute, ilusio handiz Astigarragako Alorrenea sagardotegian. Ore handiakin, bai. Ilusio eta poz handikin, da egia esan ona etortzeko kriston gogoa geneukan, eta dana oso ondo atea da, eta oso pozik gare. Bai, zoragarri izan da, izan da, inoiz bizidun gauzaik berezienetako bat, ez? Liturgia honen parte izatea polita izan da. Inoiz dantza egin aldizue. Ez bintzet, ez bitu, gaur lehenengoz. Aurreneko aldiz gaur, bai. Eta nolako haute da urtengo sagardoa? Oso ona. Ondo sartu da, ez da? Presko eta... Ondogi sartu da. Oso ona, errex eaten da noitakoa, eta ez gozogia eta ez azidogia ere. Puntxu dago, horreka ondo mantendu da. Txika! Garmendia eta Plazaola bezalaxe beste asko ere animatu dira sagardo sasoi berrira. Lehen erreserbak egiten hasiak dira dagoeneko. Jendea deika eta badago, hasita dago, batez ere larun batak eta eguardi parteak ikusi egin behar, ez? Baina nik uste animazio badagola, goguekin dagola, ez? Pandemiare pasa berritan eta gaina urten izango da pandemiaz gerostikan normalena, temporada normala, eta nik uste lehengo kopurutara bueltatzeko aukera badaudela eta nik uste esperantza bintzat ez duela galdu behar. Sagardo denboraldi berrirako 1,2 milioi litro sagardo ekoiztu dituzte. Iazkoaren erdira ere ez dira iritsi uzta eskasa zela eta. Dena den izaera handiko sagarra etorri omen da baita nino aldetik, baita azukre aldetik ere. Testu inguru horretan, baliteke sagardo botila 125 garestitzea. Azkeneko urtetan igoera handik izan ditugu, kosteak ere izugarri hilo dira, batez ere botila, kartoia dela, etiketak, kapsulak, dana igo da, izugarri, eta hori kalkulatzen da, 125ean igoko dola, eta gero ikusi behar, aderre nola hartzen duen jendeak eta konsumidoreak, eta, bueno, ikusi behar. Edo nola ere Euskal Herriko erritual bilakatuta gutxirek esango diote ez sagardoari eta sagardotegiei. Mai buelta kupela eta sagardo botila, elkartzeko aitzak bihurtu da adila. Sagardoaren bueltakoa korrela kulturarlora salto Gasteizko txosnek banda lehiaketaren edizio berriaren izena emateko epea zabaldu dute. Nerea Garziak azaldu jarraian zertan den txapelketa.
2022an Gasteizko jaiak bueltatu ziren eta 2023an normaltasuna bere horretan jarraitzean espero da. Hori dela eta Gasteizko txosnek banda lehiaketaren edizio berria antolatu dute. 4 talde lehiatuko dira final batean eta txosnagunean kontzertu bat eskaintzeko aukera izango dute. 2 urteren ondoren 2022an txosnak Arabako Unibertsitate kampusera bueltatu ziren. Gasteizko txosnak urrengo jaietara begira egitasmo berriak prestatzen hasi dira. Eta horien artean bueltan da banda lehiaketaren edizio berria. Aste honetan lehenengo agerraldia egin dute ekimen hau aurkezteko. Banda lehiaketaren helburu nagusia da ez ezagunak diren taldeei agertokira igotzeko aukera ematea. Hori dela eta lehiaketa honetan edonork parte hartu dezake. Horretarako izena eman behar du webgunean. Martxoaren 2 arte epea zabalik izango da. Entramos en el nuevo año, 2023, con la idea de volver a ofrecer un espacio alternativo, creativo, festivo y político desde el movimiento popular gasteiztarro. Una vez más, el objetivo, entre otros, será el de dar una opción encima del escenario a grupos no tan conocidos. Talde bakoitzak gutxienez 3 abesti eta gehienez 5 igo behar dituzte, eta derrigorrez horietako bat euskaraz izan behar da. Horrez gain, argazkiak, bideoklipap edota sare sozialak elkarbanatzeko aukera izango dute. Lehenengo prozesu honen ondoren 8 talde zailkatuko dira, eta martxoaren 9-tik 19ra bozketa fasea irekiko da. Eta bozketa horretatik 4 talde aterako dira, horiek lehiatuko dira martxoaren 30ean Jimmy Jazzen antolatu den finalean. Horietako bat publikoak aukeratuko du, beste 3 Gasteizko txosnen epaimaiak. Eta finalisten artean gutxienez bat Arabakoa izan behar da, eta batek gutxienez emakumeen presentzia izan behar du. Honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Lentxeago Olatz Kamara Satzeko kidari eginiko elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu, Osakidetzaren erronkak izpide. Beraz horrela, besterik ez zuraldetik hauek izan dira, eguerdiak gurean garrutzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondizan eta bihar arte. Astero Nafarroan gertatutakoaren berri jakin nahi baduzu politika, ekonomia, gizartea, kultura eta kirola aintzat hartuta Nafarroako eragile eta instituzioen eskutik elkarrizketak, albisteak, erreportaiak eta analisia eskainiko dizkizuegu. Ez etzazue galdu Gaztelu Plaza ostiralero, 10:00 11 telebistan. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Olatz Kamara, Zatze sindikatuko kidea da bera, eguerdion ongi etorri. Eskerrik asko. Urte berria, zenolako erronkak ditu aurretik Osakidetzak? Baitu, entzun dugun bezala, lehendakariak esan ditu, 5 erronka garrantzitsu dauzkala oraingo urteari begira, eta erronka horietariko bat Osakidetza da. Berak esan duen bezala, Osakidetzan gaur egun zailtasunak eta arazoak daude, eta guzti horreri konponbideak eman behar zaizkio. Guztiz ados gaude, horrela dela, pandemia aurretik jabagan neuzkan hainbat arazo, eta pandemia dela eta arazoak oraindik gehiagotu egin dira. Arazo guzti horiei konponbideak eman behar zaizkie, guk behin eta berriz esan diogu Osakidetzari guzti horreri aurre egin behar zaiola, erantzunkizunez jokatu behar degula, eta elkarrizketarako prest gaudela, negoziazioarako prest gaudela. Guzti hori osasun publikoa kalitatezkoa izateko da oinarri. Baina hori lortzeko lehen Osakidetza publikoaren motorra langileak direla jakin behar dugu. Beraz, hortik hasi behar gara. Lehenengo eta behin, langileen lan baldintza duinak izan behar dira, beraiek ematen duten arreta kalitatezkoa izateko, eta hemen Osakidetzan daukagun osasun publikoa horrelako izateko, kalitatezkoa. Eta zuen eskakizun horiek plazaratzerako orduan ez mai sektorialean, negoziaketetan, zer gertatzen ari da, non dago muina? Bai, mai sektorialean dakizuen ez bezala, hilabeteak daramatzagu ja, urte guztia, arazoekin. Gu mai sektorialetara joaten gara, baina beraiek negoziazioari uko egiten diote.
gai zerrenda bat aurkezten digute, baina gai zerrenda informatiboa da. Ez dago negoziatzeko borondaterik, eta guk aurkezten ditugun gai zerrendak deuseztu egiten dira. Bertaz, ez dago zer eginik. Zer egin behar izaten dugu, bertara joaten gara, ze borondatea daukagu negoziatzeko, baina derrigortu egiten gaituzte bertatik altzatzera eta joan egitera. Ezin dezakegu onartu jarrera inposatzaile hau. Negoziazioa lehen berreskuratu behar da, lehentasun bat da, premiazkoa da, eta gu horretan gaude. Espero dugu urte berri hau beste jarrera batekin egotea Osakidetza. Bai, behintzate aipatu duzu ere ez, Iñigo Urkullu lehendakariak urte hasieran esandako horiek, besteak beste Osakidetza indartzeko borondatea baduela, lehen arreta hobetzea lehenetsiko duela, besteak beste ez, zuen ustez eta egunerokoan ikusten duzunaren arabera, zein hori indartu beharko lirateke? Lehen arretak pandemia dela eta aurretiz ere bai, arazoak dauzka. Eta orain arazoak areagotu egin dira. Pandemia momentuan, hainbat zeregin alde batera utzi behar izan ditugu derrigorrez, pandemiari aurre egiteko. Zer gertatu da? Alde batera utzitako zeregin guzti horiek berreskuratu egin behar dira. Orain, itxaron zerrenda oso luzeak, handiak dira. Gaixo paziente kronikoen zainketak atzeratuta daude. Etxeko arreta ere bai egoera berdinean gaude, eta zainketa aringarrietan ere bai berdina gertatzen da. Orduan, beharrezkoa da, biztanlearen osasuna eta kalitatezkoa izateko, guzti hori berreskuratu eta aurrera egitea. Zer gertatzen ari da? Ez daukagula langile nahikorik. Eta hor dago arazo garrantzitsu bat. Orduan, Urkulluk esatea lehen arreta indartu egin behar dela? Guztiz ados gaude, baina esandakoa egin behar da. Geroxeago ere aipatuko dugu ez, zergaitik dagoen langile falta hori, baina aipatu duzu COVID-aren eraginez ondorio guzti hauek izan direla, ez, itxaron zerrenda oso luzak daudela, gaur bertan azaleratu da, ez bularreko minbizia detektatzeko probetan soilik 11 hilabeteko atzerapena badagoela Osakidetzan, eta badirudi gainera COVID olatu berri bat datorrela, edo COVID-a berriro ere gure bizitzetan txertatzen ari dela, oraindik ere joan ez zena ez, baina orain aldaera berri horrekin, aurre egiteko moduan gaude? Bai, egia da, esan beharra dago pandemian jarraitzen dugula, eta orain beste arazo bat aurkezten zaigula, 2 kasu aurkitu direla Euskal Herrian, kraken 2 kasu, eta hurrengo asteetan zer gertatzen denaren begiratzen ari gara. Ez dakigu beste kutsadura olatu bat gertatuko den edo ez, eta, klaro, hori gertatu ezean, zailtasunak ikusiko ditugu guzti horreri aurre egiteko. Egin behar duguna, berreskuratu behar dugunari aurre egiteko, eta olatu berri horreri aurre egiteko. Orain gainera, errefortzu dosi horiek ez, ematen ari dira, 4. dosia dagoeneko, hori ere antzematen ari zarete? Hori da, badakigu pandemiari eraginkorrena dela musukoa eta txertaketa ipintzea. Osakidetza biztanleriari dei egin dio 4. txertaketa egiteko, eta horrek lehen arretan behin eta berriz ere lan gainkargar handiagoa datorkio. Guzti hori kudeatu egin behar du. Zenolako bestelako lankargak izan dituzue azken urtean zehar, erizainek? Azken urtean zehar gertatzen dena da, lehen digia erizain gutxi zeudela, eta orain arazoa gehitu egin dela. Orduan, betiko lanez gain, askotan ere bai, zure lankide ezaren lan ere bai egin behar duzu. Dakizuenez, Europar Batasunean, 1000 biztanleko 8,8 erizain daude. Eta gaur egun Osakidetzan, 1000 biztanleko 4,8 erizain daude. Horrez gain, beste arazo bat ere bai badaukagu. Hemengo erizainak, osagileak, beste profesionalak ere bai, atzerrira joaten ari dira. Hemengo lan baldintzak direla eta. Eta orain dela urte batzuk,
Espainiako beste probintzietako langileak ona etorri dira. Baina hemengo lan baldintzak direla eta beraien herrietara bueltatzen ari dira. Orduen, erizain kopurua gutxitu eginda eta lan gainkarga askoz handiagotu eginda. Beraz, zuen ustez zergaitik dago, behin eta berriro jaurlaritzatik esaten dutelako, mediku falta dagoela edo eta profesional falta dagoela, baina ez dute sakontzen zergaitian edo zuen ustez lan baldintzetan dago arrazoi nagusia? Hori arlo oso garrantzitsua da. Zuke lan baldintzak duinak badauzkazu, egoera honean lan egiten baduzu, erakargarriagoa izango da. Adibidez gaur egun, hainbat behin-behinekotasun langileek kontratu bat ematen zaie, gero bihar igual arratsaldeko txanda dauka, deitzen zaio telefonotik, mesedez ez etorri arratsaldez, etorri gauez, ematen dizut egun hau librea, baina etorri hau beste biak, denbora guztian daude aldaketak egiten. Ze pertsonaren batek bajartzen badu, edo zelan nork egiten du pertsona horren lana. Orduan denbora guztian zaude lankidei favoreak eskatzen eta zure kartelera, zure egunerokoa aldatzen. Eta ez hori bakarrik ez, aurrikuspenak ere ez dira oso onak, datozen 3 urteetan guztira 2300 medikuk eta erizainek hartu beharko dutelako erretiroa, ez? Zer dator? Hori da, hori arazo handia da. Aurreikusita zegoen. Guk behin eta berriz esan diogu bai Eusko Jaurlaritzari eta bai Unibertsitateako Ministerioari arazo hau gertatuko zela. Hau jakinean geunden, zuk badakizu zure langileak, Osakidetzako langileak, zelako adina daukaten, badakizu momentu bat iritsiko dela erretiroa hartuko dutela. Datorren 2 urteetan 915 erizainek hartuko dute erretiroa Osakidetzan. Eta bestalde, begiratzen baduzu zenbat ikasle, zenbat erizain berri irtetzen dira urtero Euskal Herriko fakultateetatik. Urtero 300 erizain irtetzen dira. 300 urtero bider bi, 600 erizain berri irtengo dira datorren 2 urteetan. Eta erretiroa hartuko dute 915. Hor, ez da, zenbakiak ez dute ematen, hori jakinean zegoen Osakidetza, eta guk behin eta berriz esan diogu. Gero ere badago lan eskaintza publikoa, ez? Dauden arazo edo erronka guztia hauei aurre egiteko modukoa izango da? Beitu, lan eskaintza publiko hau, egonkortze prozesua esaten zaionari, gu pozik gaude, hori horrela izan behar da, 2 urte generatzaman esaten hau gertatu beharko zela, eta Europar Batasunak Osakidetzari derrigortu egin dio hau eguneratzera. Zer gertatzen da? Osasun sailak esaten dau, lanpostu berriak sortu direla Osakidetzan. Hori ez da horrela. Berak daki eta guk ere bai badakigu. Ez dira lanpostu berriak. Lanpostu horiek, orain dela urteak eta urteak sortuta daude Osakidetzan. Baina ez eukaten kodigoa esaten duguna. Ez ziren benetazko Osakidetzaren plantillazkoak. Hor zeuden pertsonak, 3 hilabetero edo kontratuak luzatzen zitzaizkien eta horrela urteak eta urteak. Edo pertsona saldatzen zen, baina lanpostu existitzen zen. Orain, Europar Batasunak derrigortu egin dio, behin-behinekotasun kopuru handi hori egonkortzen. Eta egonkortasun hori izan beharko zen, jaitsi beharko zuen 8%. Ez dakigu hori lortuko den edo ez den lortuko. Ze badakizuenez, prozesu guzti honetan Osakidetzak ez digu gutxi parte hartzen. Ez digu usten negoziatzen, ez digu usten parte hartzen, orduen ez dakigu hori lortuko den. Guk harreman oso istua daukagu langileekin, errealitatearekin egunero gabiltza, ospitalean lan egiten dugu, beraiekin gaude egunero eta guk badakigu zelako langileak dauden, zenbat kopuru langilea daude, guk informazio handia daukagu, ze beraiekin harreman estua daukagu. Eta gu gara beraien ordezkariak. Osakidetzak egin beharko zegoena da,
langileen ordezkariekin elkarrizketa egin, negoziatu, informazioa tartekatu eta negoziazioa berreskuratu. Lehen aipatu dugu erretiroarena, zer etorriko denez, eta alde batetik egongo litzateke Osakidetzak edo Osasun Sailak egin dezakeena, baina fakultateak ere aipatu dituzu, ez? Unibertsitatean ere plaza gehiago zabaldu beharko lirateke? Bai, hori da guk eskatzen duguna. Erizain gehiago behar dira, eta adibidez orain Deustuko Unibertsitatean 80 plaza ipini dituzte, erizaintzako fakultatean ikasketak egin ahal izateko, eta horrek 80 plazekin ere bai ez daukagu nahikorik. Handiagotu egin behar dira. Erizain kopurua handiagotu egin behar da Osakidetzako plantillan. Dena den eta sindikatu desberdinek, ez, azken urteetan murrizketa hitza erabili dute edo duzue, Osakidetzan gertatzen ari dena definitzeko, ez? Dena den Eusko Jaurlaritzatik behin eta berriro ari dira hori ezeztatzen ukatzen, dena den bai, eta lehen aldiz, entzun dugu baita Iñigo Urkullu lehendakaria autokritika hitza erabiltzen, ez? Nola ikusten ari zarete guzti hau? Baitu, nik ondo ikusten dut, berak esatea autokritika bat egiten ari dela. Guk mai sektorialetara joaten gara, han ez duteles nahi elkarrizketarik. Abenduaren 7an, Osasun Sailburuarekin bilera bat eskatu genuen, Gotzon Sagarduirekin egon ginen, eta esan genion guzti hau bideratu egin behar zela, negoziazioa berreskuratu behar zela, eta egoera latz eta larri oneri konponbidea eman behar zitzaiola. Urkulluren hitzekin, autokritika bat egin duela, esan du Osakidetzan arazoak eta zailtasunak daudela. Guk espero dugu erreflexio bat egitea eta egiztan erantzunkizunez dauzkagun arazo guztiei aurre egitea. Eta konponbideak aurkitzea. Hainbat arazo dauzka, hainbat fronte dauzka, langileen gabeziaren gain, hainbat ositan, hainbat arazo dauzka. Adibidez, transfusio eta gizaeunen zentroan, beraien langileek aldarrikapen bat egiten ari dira, diskriminazio bat jasaten ari direla salatzen dute, eta parekatzea eskatzen dute beraien beste lankideekiko. Osakidetzak proposamen bat ipini zuen, mahai gainean, baina bapatean, inolako azalpenik gabe, deuseztu egin zuen bere alde bakarretik. Eta gaur egun, horreri ere bai negoziatzeari uko egiten dio. Eta langileek jarraitu egiten dute elkarrataratzearekin, hainbat greba egun egin dituzte, bidezkoa dena lortu arte. Ikusten duzu, basurtuko bihotz kirurgiarekin ere bai, hainbat arazo dauzkala, Donostiako osiarekin ere bai. Arazoei konponbidea eman behar zaie. Gu hemen gaude negoziatzeko, negoziazioa berreskuratzeko, eta guzti horreri bereiekin aurre egiteko eta konponbideak aurkitzeko. Osasungintza publikoa ari garelako, noski horrek barne biltzen duela erizainak, medikuak eta bertan lan egiten dutenak, baina gizarte arazo bat dela, azken finean baita ere. Bai, noski baietz. Langilez gain, guztio gara biztanleria, guztio gara gizartea, eta gizartea oso azerre dago Osakidetzarekin. Beraiek adierazten dutena da, gaurko Osakidetza eta lehengo Osakidetza ez dela berdina, ez daukatela osasun arreta berdina, itxaron zerrendak handiak daude, arazo den bat edo gaixotasunen bat badaukate, alde batetik osasun zentroetara, bai proba bat egiteko edo espezializazioetako kontsultetara joateko, zailtasunak dituzte eta horrek zer egiten dau. Aseguro pribatuetara joatea. Guk hori ez dugu nahi. Guk osasun publiko kalitatezkoa nahi dugu. Eta horregaitik biztanleria azerre dago. Uste dau Osakidetza ez dela berdina eta gabezia asko daudela.
Azkunde handia eman dela uste duzu edo ez dakit agian datuak dituzue osasungintza pribatura? Bai, nik uste dut asko onditu dela osasun pribatua, eta hor ere bai gertatzen dena diskriminazio bat gertatu daiteke gizarte guztien. Nor joan alden osasungintza pribatura eta norrez. Eta gu beti aldarrikatzen duguna da osasun publikoa. Urtea amaitu zenuten mobilizazioekin, urtarrilean ere edo aurten ere mobilizazio gehiago ikusten dituzue? Bai. Horrela jarraitu beharko dugu Osakidetzaren negoziatzeko borondatea eta errealitatean Urkulluren hausnarketak praktikara errealitatera ekarri arte. Mobilizazioekin, elkarretartzeekin, grebeekin, komunikabideetan gertatzen dena azaltzen, guztiarekin jarraituko dugu bidezkoa dena lortu arte. Datarik badago dagoeneko, ala oraindik ez? Ez dakigu gauze begiratzen, eta espero dugu hurrengo egunetan Osakidetzak keinuren bat adieraztea, pausure bat ematea hurbiltasunera. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Olatz Kamara, Satze sindikatuko kidea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei, mila esker. Hurrengora arte.